Kaixo eta ongitorri guztioi Gipuzkoako Euskarazko tokiko telebistok Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetara begira, alderdi nagusien asmoak eta proposamenak jakiteko alderdi horietako ordezkariekin egiten ari garen elkarrizketa sorta honetara, eta gaurko honetan Miren Etxebeste dugu gurekin Elkarrekin Podemosen Gipuzkoako zerrendan, bigarren doan pertsona. 1982an Irunen jaioa eta itzulpengintzan eta interpretazioan lizentziatua, bere herriko zinegotzi izan ostean, iaztik Gipuzkoako Batzar Nagusietako kidea dugu. Bera, Miren Etxebeste, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, gonbidapena onartzegatik. Miren Etxebeste, oraingo honetan, aurreko bi hauteskunde deialdietan batera joan zineten ezkerreko hainbat alderdi, bananduta aurkeztu zarete Eusko Legebiltzarreko hauteskunde hauetara. Zergatik ez oraingoan denak batera? Madrilgo logikak. Guk horrela ulertu dugu azkenean, ondorioak horiek izan dira, ez? Haustura bat egon da Madrilen eta naiz eta gu saiatu gean. Azkenera arte, eta horrela adirazi dugu une oro gardentasun osoz, nola jundiren negoziazioak une oro azaldu dugu, eta baina azkenean Madrilgo logikak beste batzuek Madrilgo logiken menpeago daude, eta ezin izan dugu konbentzitu. Horrela da, eta bereizita, Elkarrekin Podemos jarraitzen du, 8 urteren ondoren jarraitzen dugu aurrera, baina egia da beste indar berri hori, sumar indar berria, ez dela zagurekin batu eta ezkerran itza baita ere juntzaigula berarekin. Euskalo. Uste duzu Euskal Gizarteak ulertzen duela egoera hau? Benetan pentsatuta uste dut Euskal Gizartea ez duela bere kezka dazkala, kezka nahikoa dazkala honetan pentsatzeko. Nik uste dut alderdien artean jende asko, militante askok edo simpatizante askok ez dutela ulertzen, baina gehiengo batek bai. Eta denbora juna ala gero eta argiago dago zergatik eta zer ari den gertatzen, esan dudan bezala, estatu mailako logiken ondorio bat izan delako, eta gero eta argiago dago hori izan dela dena. Aukeratu ezkerra, dio zuen kanpainako leloak, eta egongo da esango duenik zein esker, izan ere bat baino gehiago zarete, zuen burua eskertzat edo esker moduen aurkezten duzuen alderdiak. Zein esker, eskuinarekin gobernatzeko gogorik ez dakan ezkerra, edo asmorik ez dakan ezkerra. Berriz ere EAJ-ari gobernua emateko asmorik ez dakan ezkerra. Hori gehagu, eta horrela frogatu dugu hain arte behintzat, beti alderdi sozialista ezkerrekoa da, horrela aipatzen du bere burua, horrela aitortzen du, eta horrelako proposamenak egiten ditu kanpainan zehar, baina hainbat urte dira EAJ-arekin gobernatzen dula, eta gainea, gero, arlo ekonomikoan eta beste hainbat arlotan, eskuineko politikak egiten ditula, EAJ-ak horrela egintzen dulako. Eta orain, denon sorpresarako, egia da EH Bildu, erdin neutraltasun honetarako edo erdirako bide hau egiten ari dela, eta bide horretan, oain baita ere, hainbat gai estrategikotan, gaina esaten du, gai estrategikotan, EAJ-arekin herrialde akordioak eta itunak egiteko prest dagola, eta gaina horrelako deialdiak egiten ditula, guk ez dugu lertzen, ze EAJ estrategikoak diren gaietan ez zuzen ere, eta beti negoziatzen denean berarekin argi ikusten da bere ideologia oso eskuinekoa dela. Orduan, nola negoziatu ezkerreko politikak eskuinekoa den norbaitekin. Orduan, gu bai, ezkerrekoak eta ezkerreko politikak egiteko gogoarekin eta prest gainera. Guazen politika horien inguruan berba egitera, ingura dituzen politika horien inguruan berba egitera. Trantsizio energetikorako legea otsailean onartu zen, eta Elkarrekin Podemosek kontra bozkatu zuen, erabaki horretan. Zergatik eta zer da arlo horretan proposatzen duzuena? Trantsizio energetikoan berandu gaude, oso berandu goaz, hori oso argi dakagu denok dakigu, eta horregatik baitare azken momentuan eta korrika eta presaka idea egiten 40 urtetan egin ez dutena edo 30 urtetan egin ez dena, eta da inbertitu berriztagarrietan. Baina egia da korrika eta presaka egiteko gogo honekin eta baitare Iberdrolaren eta Petronorren gogoekin inbertitzeko gogoen menpe, trantsizio energetikorako legea bihurtu dela Josu Jon Imazek sinatu dezakeen lege batean. Gu ez gaude ados, ez gaude ados adibidez nekazaritzarako balio handiko lurrak berriztagarrietarako bideratzea, ze jan
jateko behar dugu ere bai, jandaria behar dugu, eta orduan nekazaritzarako balio handiko lurrak nekazaritzarako behar ditugu. Badaude beste lur batzuk, beste eremu batzuk, proposagoa dienak eta ez dutenak, ez dutenak nekazaritzari kalterik egiten, bertan aplikatzen instalatzen baldin badira eolikoak edo fotovoltaikoak. Orduan, eta trantsizio ekologiko lege honen arabera, momentu honetan kanon bat ordaindu dezakeen edozein enpresak har dezake momentu honetan balio agrikola nekazaritzarako balio handia dakan lur bat, eta esan mira ordaintzen dut peajea, baina hemendik aurrera hemen jarriko ditut ardillak kanpora, babarruna kanpora, jatekoa kanpora, eta jarriko ditut fotovoltaikoak. Horrekin ez gaude ados. Edo baitare, ez dakit, parke naturalak, Aralarren inguruan, nahian ez Aralar espreski, baina bai inguruan, edo Arabako mendietan, baitare, une honetan, Iberdrolak nahi baldin badu, pagatu beharko du bere kanona, eta parke naturaletan ere bai, plantatu, instalatu eolikoak. Eta, orduan, nun gehatzen da ingurumena? Bigarren maila batian. Orduan, trantsizio energetikoa egin nahi dute, baina ez ekologikoa. Ingurumena, beste egun baterako, guk ez dugu hori konpartitzen, hain zuzen ere, uste dugulako gainera gauden egoera honetan, hain zuzen ere, klimaren aldaketaren egoera honetan gaude, hain zuzen ere horrelako politikak gendirelako beti, ez? Ekonomia gailendu delako ingurumenaren gainetik, edo interes pribatuak gailendu direlako ingurumenaren interesen gainetik. Orduan, hain zeingo dugu, trantsizio energetiko bat baita ere, posturatu berean oinarrituta, hain zuzen ere, ingurumenaren gainetik egingo dugu trantsizio energetikoa, orduan beti ari gea ingurumena kaltetzen eta gero horrek buelta ematen digu. Eta egitekotan nola egin beharko litzateke? Lehenik eta behin babestu behar dira eremu horiek, naturgune babestuak mantendu behar dira, parke naturalak ezin dira ukitu, gure espezieentzako, gure espezien biziraupenerako eremuak izan behar dute, eta gainera gure animali eta landare eta espezie guztiek izan behar dute beren plana, beren kudaketa plana, bermatzeko biziraungo dutela, eta baitare nekazaritzarako balio handiko lurrak babestu behar dira, ezin dira beste ezertara bizabideratu. Une honetan, pentsatu behar dugu, gure hirietan kontsumitzen diren jakien 83%a kanpotik ekartzen dugula. Ez dugula ez da hemen ekoizten. Orduan, hemen ekoizten dugun gutxi horri, baita ere lurrak entzen badin badugu, orduan gero eta morrontza handiago izango dugu atzerriko produktuekiko. Hori ez da zentzuzkoa. Orduan, ze ikusi behar da? Honetan industrializatuta dauden eremuetan, antropizatuta dauden eremuetan, baita ere industria parke hauetan, baita ere egokitu eraikinak sabaietan jartzeko parke fotovoltaikoak, hori egin daiteke, hori guazen astera lehenbizi antropizatutak dauden eremuetan aldugun instalazio fotovoltaiko gehienak instalatzera, eta guazen ikustean oraino iristengan horrekin. Gero eolikoak, agian nekoa ditugu Euskadin, agian aukeratu dezakegu beste eremu batean, zergatikan jarri behar dira Euskadi ez da inaundila ez dara, baina badaude beste eremu batzuk gertuago, non agian aproposagoa dien ere bai, ez? Eta nik uste dut ikuskera zabalago bat izan behar dugula, ez dugu inoiz ere hemen ekoiztuko, hemen kontsumitzen dugun energia adina. Orduan ikusi behar dugu nola optimizatu dena, dakagun lurra, bai bizitzeko, bai nekazaritzarako eta baita ere instalazio energetikoetarako. Eta dena ezin da izan Iberdrolaren nahietarako. Hezkuntza legearen kontra ere bozkatu zenuten, esanaz hezkuntza sistema hobetzeko aukera galdu zela. Nondik hasiko zinatekete zeuek hezkuntza sistema hori hobetzen? Lehenik eta behin ez dugu ulertzen nola saiatzen ari diren publikoa eta itunpekoa berdina izango balitz bezala tratatzen zerbitzu berri baten barruan sartuta. Publikoa da eta itunpekoa da, eta hori argi ikusten da bakoitzaren erabaki esparruetan, itunpekoak pribatua dira, hitzarmen bat dakate, dudarik gabe beharrezkoa dira, ze leku guztietan ez daudelako eskola publikoak, baina une honetan non badauden hainbat herri, hainbat lekutan non publikoa eta itunpekoa dagoen, eta gainera demografikoki gutxiagoa zen, lehen etxi behar da publikoa. Hain zuzen ere, publikoa delako guztiona, eta gainera
publikoa delako, errentaren arabera, jatorren arabera, edo gurasoen ez dakit zeren arabera bere izen ez duena. Denak berdin tratatzen ditu, ikasle guztiak, eta denak berdin hartzen ditu. Orduan horregatik, segregazio arazo ikaragarria dakagulako, eta segregazioaren aurkako neurririk onena publikoa delako. Orduan hortik hasiko ginateke, benetan bereizita publikoa dela eta itunpekoa. Eta ardatza, gure sistema publikoaren ardatza, eskola publikoa izan beharko lukelako. Osakidetza ere, bai aurre kanpainan eta baita kanpainan, nolabait erdigunean dagoen gaietako bat da, Osakidetzaren egoera, Osakidetzaren bueltan egin beharrekoak. Zuen kasuan, Osakidetzarekin lotuta zein izango litzateke hartuko zenuketen lehen neurria? Lehenik eta behin ikuskera aldaketa bat, eta hemen azalduko dut. Azken hamarkadetan, Osakidetza eratu zen, eta oso indartsu eratu zen, baina egia da gero, privatizaziorako bidea ireki dela baita ere osasungintzan Euskadin. Eta mugari gabe, une honetan, ez dakitzen bat zerbitzuk, denak pentsatu dezakegun zerbitzu guztiak daude azpi kontratatutak edo kontratatutak enpresa pribatu batekin. Osasun enpresa pribatuekin. Horrek kriston ahuleziak sortzen digu eta gainera eragiten duena da kontrola ez dagoela Eusko Jaurlaritzak. Ez dakala osasungintzaren kontrola. Ontxe bertan, enpresen eskuetan dago erabakitzea zer egiten den itxaron zerrendekin, zer egiten den ambulantziekin, zer egiten den pertsona bat hiltzen denean bere etxera joeten den medikuarekin, zer egiten... Orduan, zerbitzu publiko baldin bada publikoa izan behar dugu, ezin da azpi kontratatu den dena. Orduan, lehenengo gauza zer egin behar dugu, berreskuratu. Ez egiturazkoak diren zerbitzu guztiak berreskuratu eta publiko bihurtu, eta ez enpresa pribatuen eskuetan utzi. Hori lehenengo neurri bezala. Gero, egin behar duguna da, antolatu eta pentsatu zeintzu diren beharrak, benetako beharrak, eta horren arabera planifikatu kontratazio publikoak. Egonkortze prozesu bat. Une honetan, interinitate maila ikaragarria da Osakidetzan. Badazkagu langileak, 200-300 kontratu konkatenatu dituztenak, Osakidetzarekin 2 egunekoak, 2 astekoak, astebetekoak, 5 egunekoak, hori da zentzuzkoa, horrek ez dio inolako egonkortasunik ematen gure langilei, osasun langilei, eta aldutenean kanpora juten dira egonkortasun bila. Orduan, baldin badugu, benetan egonkortasuna eman, egin behar duguna lehenbizita egonkortze prozesu bat, baina benetan egun dakagun plantilla guztia egonkortzeko. Ez, pesek esaten duen bezala, 1.200, 2.000, ez, dazkagu 15.000 langile ingurun unzan honetan behin-behineko kontratuekin. Horiek egonkortu, ze beharrezkoak dira, inork ez du ukatzen momentu honetan, supostoki langile falta daudela, osasungintzako langile falta daudela, dazkagunak, has gaitezen dazkagunak egonkortzetik. Eta gero guazen ikustera, guazen planifikatzea ikustea zenbat behar ditugun, non eta zelekutan. Eta kontratazio publikoa antolatu eta planifikatu hurrengo 4 urteetan, 4 urtenen bueltan, benetan, eskualde guztietan egon daitezen medikuak eta ambulatorio guztietan egon dadin behintzat mediku bat une oro. Hori zentzuzkoa da, zentzugabea da esatea, kultura aldaketa bat egon behar dela eta beste kultura bat izan behar dugula, edo oporraldietan ulertu behar dugula ambulatorio baten ez dela medikurik egongo, edo hori ez da zentzuzkoa eta hori esaten dunak ezin du esan gero bilabeten bueltan bera konponduko dituela Osakidetzaren arazoak. Kultura aldaketa bat dago. Zerbitzu publiko bat izan behar du, guztiona eta guztiontzat berdina, eta EAJak ezarri duen kulturari buelta eman. EAJaren norabidea eta paradalesi gehiago eta gehiago ikusten zaio nondik handoan kopago sistema bat ezartzea da. Iparralden egiten den bezala. Hemen beste kultura bat dakagu. Kopago sistema agian beste herrialde batzuetan funtzionatzen du. Baina hemen behintzat orain arte Osakidetza izan da guztientzat berdina eta ez du inoiz ikusi errenta maila edo nungoa zaren edo zenbat diru dakazun edo zenbat kide dauzkazun familian. Hori beste herrialde batzuetan egingo da, baina hemen ez. Orduan, bere asmoa ari baldin bada, esan dezala. Baina ez dute esaten bada. Eta hori gezurretan ibiltzea da. Etxe bizitzarekin lotuta, alokairuko etxe bizitza publikoak bikoizteko neurriak hartuko dituzuela iragarri duzue. Ze neurri, ze asmoak anbiziotxoa dirudi bikoiztea? Bai, barretarako inbertsio publikoa. Honetan badazkagu mahai gainean ezagutzen ditugu zenbat 1.000 milioi euro bideratzen diren eta bideratu diren besteak beste, abiadura handiko trenera, ez dut esango beharrezkoa dena ez, tren hori, egunen batian, agian bai, baina lehentasuna alda.
abiadura handiko trena une honetan, non badakigun gainera Frantziak esan dula ez duela konektatuko Europarekin gutxinez 2052 arte. Gure hiriburuak konektatzeko 1.000 milioi inbertitu behar ditugu, ez dakit zenbat 1.000 milioi, ez dakit 8.000 milioi edo nik uste dut ez, etxe bizitza bai da, ez, lehentasuna bagoazen bideratzea. Herri askotan badaude ja planifikatuta, hirigintza plangintza ja bukatuta dago eta dena prest Eusko Jaurlaritza inbertitzeko eta etxe bizitza publikoak egin dezala. Horrek esan nahi du lehentasunak erabakitzea. Urdaibaien egin behar da museo bat, hori da lehentasuna edo lehentasuna da etxe bizitza. Abiadura handiko trena da ez da lehentasuna edo lehentasuna da etxe bizitza. Nola da baitari Zabilbon egin nahi dula ibaiaren azpiko berrek, ez dakit, pasabide hori ere bai, ez dakit 400 milioi edo 500 milioi erabili nahi dituztela horretarako. Hori alda lehentasuna, beste errepide bat. Nik uste dut ez, lehentasuna honetan da etxe bizitza, ez? Gure gazteak ezin dira emantzipatu gutxienez 30 urtera arte dagoen prezioengatik, etxe bizitzen prezioengatik. Orduan, ne baldin badugu behintzat hurrengo belaunaldiei etxe bizitza bat edukitzeko edo emantzipatzeko aukera bat eman nahi baldin badiegu, etxe bizitzak eduki beharko ditugu horretarako, eta publikoak eta alokairuan. Zein erantzun eman beharko lioke Jaurlaritzak azken hilabeteotan bere menpeko langile publikoek egiten ari diren greben aurren eta egiten dituzten eskakizunen aurrean. Zer iritzi duzue Elkarrekin Podemosetik mobilizazio horiekin lotuta? Negoziazio kolektiboa. Beti, entzun dugunan arabera, beti mobilizazioetan esaten dute eseri direla negoziatzeko, ez direla eseri, altxatu direla maitikan, tirabirak daudela mailan eseritzeko, negoziazioak horrelakoa dira, ez dira motzak. Normalian, lan baldintzako betzeko aldarrikapenak zilegia dira eta gaina beharrezkoa dira, denok asko zero beto bizigea hain zuzen ere aldarrikapen egon direlako, mugimendu horiek egon direlako, sindikatuak egon direlako, denok bizigea asko zero beto horri esker, mobilizazio horiei esker, orduan egin bartzaina da, entzun. Eseri, une oro, mai batean, negoziatu eta negoziazioak eman behar duena ematen duen arte, ez altxatu maitikan. Ze, bestela, gatazka edo arazoa ez da konpunduko inoiz ez, eta arazo bat dagoenean lan inguruan badakigu zer dagoen. Lan prekarioa, edo lan baldintza ez diela duinak, edo norbait dela sufritzen, edo interinitate maila altu egia dagola, baina hor badaude langile batzuk, zeinak sentitzen duten beren eskubideak ez daudela bermatuta, edo eskatzen dutena zilegia dela, edo soldata hobeagoa dutela, behar dutela, beren sektorean espreski ez delako igo soldata behar bestea, azkeneko 10-15 urteetan, hori dira aldarrikapen goio guztiak denok egiten ditugu publikoan eta pribatuan. Kontua da, pribatuan bakoitzak negoziatzen dula bere patroiarekin, eta kasu honetan Eusko Jaurlaritza dela, ez? Agintan dagona, orduan egin behar duen gutxieneko gauza da, negoziatu, eseri negoziatzeko eta borondate auki negoziatzeko eta akordioetara iristeko. Bizikidetzari dagokionez, zein da egoera momentu honetan zuen ustez Euskal Autonomia Erkidegoan? Euskal Autonomia Erkidegoan desberdintasun gero eta handiagoa dago, eta pobreziak gora egiten du, eta pobrezia gainera hau behatokiak berak ematen dituen datuen arabera. Gero eta pobrezia handiagoa dago, eta gero egia da gero eta hobeto tapatzen dela beza pobrezia diru laguntzen bidez. Orduan gero eta gutxiago ikusten, ez da hain ondo ikusten, baina gero eta gehiago dago. Orduan desberdintasun horiek dauden heinean, baitare bizikidetza zailagoa da. Bi abiadurako esaten den gizarteak sortzen direlako. Aldutenak eta ezin dutenak. Eta aldutenak eta ezin dutenak leku berean elkartzen badituzu bizikidetza arazoak egongo dira, dudarik gabe. Eta estatu gerrek gero sortzen du baita ere, esaten duguna, segurtasun faltaren sentsazioa, eta dudarik gabe egin behar duguna da desberdintasun horri buelta eman. Soldatak igo, bizi baldintzak hobetu, lan duinak bermatu, diru laguntzak hobetu, baita ere, etxe bizitza bat eskuratzeko aukerak hobetu ere bai, ze horrek baita ere ahalbidetuko du, bai duenak eta bai ez duenak aukera izango dutela beren gutxieneko eskubideak betetzeko, emantzipatzeko eskubidea, etxe bizitza edukitzeko eskubidea, hori bermatzeko. Orduan, karo, zenbat eta desberdintasun gutxiago, orduan eta bizikidetza hobeagoa. Eta hori ez da guk asmatu dugun zerbait, hori da historiak berak irakatsi dugun zerbait,
zenbat eta soziologiak irakatsi digun zerbait, zenbat eta ezberdintasun handiagoa, orduan eta bizikidetza okerragoa. Eta horrela ikusten da munduan zehar herrialdeak konparatuta. Bizikidetzaz galtzen izunean Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, azken hamarkadetako gatazkaren ondorio ezari nintzen galdezka bereziki. Hamarkadetak, bale. Ni bizikidetza egiten gehiago bai. Bizikidetza azken hamarkadetako gatazkak, bueno. Gatazkaren ostean, edo gaur egungo egoera, ez da, zentzu horretan? Bide bat egin da, dudarik gabe, eta inork ezin du bukatu, eta gainera asko betu dugu. Gure egoera, inork ezin du bukatu, nola geunden duela, ez da inbestea, 15 urte. 13 urte, eta nola gauden orain. Turismoa bera horren sindoma da, duela 13 urte, jendea agien etzen hainbeste ausartzen. Horrela da hitza, honea etortzea oporretan, eta oain, nola esaten den, arrakastarekin hiliko gea, ez? Eta gure artean ere bai asko betu dugu, inork ez du bukatzen, eta horren sintoma bat ere bada, ezker abertzalea gora doala inkestetan, eta baita ere bozketan. Baita ere, jendea ikusten duelako, bide bat egin dela, bide bat egiten ari dela, eta hori izan daukatu. Bidean oraindikan aurrera egin behar dela? Bai, oraindikan aurreko egoera sufritu duten pertsona asko daudelako, eta haien ondorengoak ere bai, hemen gure artean daudelako, gu garelako, gu bizi dugulako egoera hori, eta ezin dugulako dena egun batetik bestera ahaztu. Eta gaina ez dugu ahaztu behar. Egia da, memoriaren kontuan, ere bai, gauza asko ez direla egiten, ez direla egin nahi, egin behar dutenek ez direlako ausartzen. Bi aldeetan, gainera, Bai, ezker abertzaleak, ezin dulako ezer kondenatu orain, eza kondena hitza dakaten da ezadakalako tabu bat bezala, edo zen berdin duzen gaietan, ez baita ere genero indarkeriagatik emakume batea heltzen dut izadutenean, baita ezin du kondenatu hori. Kondenatu hitza orain dago, debekatuta bere iriztegian. Hori anomalia bada. Ezin dugu aurrera egin horrelak hitz bat tabu bezala tratatzen dugunean. Baina bestaldean ere bai, estatu indarkeria baita ere Eusko Jaurlaritzak bide batekin du. Dudarik gabe, baina estatu mailan ez da egin. Oraindik. Hor badakagu zer eskatu Eusko Jaurlaritzatik baita ere memoriaren kontuarekin bide luzea egin behar dute, Madrildik ere bai, hor dakagu ministro bat baita ere, gure memorian, Marlaska ministro dela, eta batean dena bat barkatu bat zaio, eta berarekin hitz egin behar dugu. Batzuk ez gauda hain ados, eta behin eta berriro eskatutu baita ere, gizon hori ezin dela ministro izan, bere izan duen historiagatik, eta dakan jokabideagatik. Gaur egun ere, baina hor dago ministro bezala. Eta hor badaude, bai, kondenatu hitza erabili ezin dutenengatik, ez dutelako kondenatu behar dutena, edo ez dutelako esaten egintzena inoiz gertatu beharretzela, eta beste batzuek nahi dutelako dena tapatu alfonbraren azpian, ukitzen baldin badie, agian 80ko hamarkadan egin zutena baita ere, agian salatu edo kondenatu beharko dutelako, eta katxiz, eta agian hor baita ere, hor dazkaten ministroak eta agian ezin direlako ministro izan. Baina, karo, orduan, bide gurutze batean gaude, non ez dugun aurrera egiten benetan, egin dugu pila bat aurrera, pauso asko eman ditugu, baina gaude, puntu batean non pauso gehiago eman ditugu, eta ez diren benetan ausartzen. Motxilarik ez dakagunok, jarraituko dugu aurrera bultzatzen, eta nik uste du, lortuko dugula denon artean, bi bando horiek aurrera ingo dutela, eta momenturen batean iritsiko gehala benetako bizikidetza batetara. Hainbat gai daude, denbora faltagatik ukitzek ditugunak, euskara dagor, ekonomia dagor, zuzeuk landu ez dugun ze gai azpimarratuko nahiko zenuke, zuen proposamen moduan, zuen plantamentu moduan, zuen ikurredo ardatz moduan. Berdintasuna. Berdintasuna da gure ikurretako bat. Gure sistemaren arazo nagusiak dira, eta gure instituzioen eta gure politikaren arazo nagustako bada, gizonek pentsatutako instituzio batzu direlako, sistema bat non patriarkala den, non historikoki boterea beti gizonen eskuetan egon den bakarrik, eta orain bai egia da emakumea gaudela, baina bai topatzen dugula baita ere, gure burua gizonen lenguaian hitz egiten, edo gizonen instituzioetan hitz egiten, edo baita ere negoziatzen, gizonek historikoki negoziatu duten moduan negoziatzen. Orduan, bai, berdintasunaren eta feminismoaren eskutik, aigea, bai, emakumeia hurbildu gea, baina egia da, orain baita ere, maskulinitate berrien bitartez eta baita ere, egia da baita ere, instituzioak aldatzen eta aldatzen jarraitu behar dugula, eta beste ikuskera jarri behar dugu.
gauza guztiei, fiskalitateari, genero ikuspegia. Ez baldin badugu genero ikuspegia txertatzen gai guztietan, dakagun demografia arazoa ez da konponduko. Lan esparruan baita ere genero perspektiba ez badugu txertatzen, une oro emakumeak egongo dira beti arazoarekin noiz izan ama, noiz ez izan, noiz datorkit ondo, noiz gatuko naiz ordun, noiz ez, eta hori ezin da izan gaur egun arazo bat. Osea, zentzugabea da 21. mendean emakume batek arazo bat edukitzea haurdun geratzeko ez dakilako bere lan karrerarako ona den edo txarra. Hori gure gizarte osoaren arazo bada, eta hori entzuten genero perspektiba ez delako txertatu oraindik lan munduan eta lanaren ikuskeran. Eta hori egin behar dugu, eta hori instituzioetatik egin behar da, bultzatu behar da, gizarte guztiara alde behar dugu, hori arazo bat izan ez dadin. Bukatzaldera egin behar dugu Miren, guazen apirilaren 21 begira jartzera, emaitzei begira jartzera, inkestak ez dira oso zuen aldekoak, aurrekoekin alderatuta, ez dakit hori nola bizi duzuen, eta era berean, apirilaren 21 eta gero, zuen babesan norbait ematekotan, zeren arabera emango duzuen? Gure babesa, ezkerreko politikak, eta zertarako beti ezkerreko politikak egiteko progresismoa, baina benetan, eskubide unibertsalen alde egiten duen gobernu proiektu baten alde gaingo dugu. Punto. Eskubide unibertsalak aitortzen dituen gobernu bat ez dugu nahi, guk ikusten dugu etxebizitza eskubide badela, euskararen ikaskuntza eskubide bat izan behar duela, hezkuntza eskubide badela, osasuna eskubide badela eta denontzat berdina izan behar duela, gainera, errenta ez duela eta jatorria berdin zaigula, denontzat berdina izan behar du, eskubide unibertsalak izan behar dute, denontzat eta ingurumenaren zaintza ere bai. Hori gobernu batek hori mahai gainean jartzen baldin badu, gu horregongo gara, eta hori babestuko dugu, uste dugulako, iraultza bat egin behar dugula, eta aldaketa bat egin behar dugulako hor, ere bai. Eta emaitzak, inkestak gora bera, gu orain kanpaina batean gaude, partida bat dago zabalik, aiga ikusten baita ere alderdiak gora bera, baina egia da hautagaiak berria direla, eta direla bere programa eta bere proiektua, eta bere pertsona betare ezagutarazten, eta nolakoa diren azaltzen, eta betare aiga ikusten zen nolako akordioak egon daitezkeen, direlako esaten baita ere bakbakotzan norekin akordatuko duen. Hori ere bai, agian, bozkatzaile kontuan hartuko dute. Nori eman bozka, zenolako gobernuan nahi duten arabera. Eta, gu badakigu momentu honetan ez gaudela momenturik onenean, eta ez ditugula 22 ukiko, seguru ez. Baina, egia da, 8 urteko historia dakagula hemen Euskadin, bibilbidea, lana hor dagola, jendeak ezagutzen gaitu, jendea badaki zentzua daka esaten duguna eta egin dugunarekin, eta egingo dugunarekin, oso argi dakate zer defendatzen dugun gizarteak, eta orduan gu uste azken momentuan 20% hori ez dakina andori bozkatuko dion, horietatik ere bai guk izango ditugula gureak, gure bozkak, eta helburua azken batean da, orain arte egon den behintzat momentuz EAJaren eta PSren gobernuak, baldin badago berriro ez dezala gehiengo absolutu auki. Horrek emango digulako aukera, Gipuzkoan bezala edo Araban bezala edo Gasteizen bezala, bestelako politikak egiteko. Miren, bukatzeko, hemen eixertzen zareten guztioi galdera berdinak ari gara egiten, nolabait ere inkesta bat, zubeko hobeto ezagutzeko, labur erantzuteko eskatuko dizut, denbora ez delarri gabiltzalako. Zein da inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Bi esango izkitzut, bat, niri lehenengo joa jaio zenean, eta bestea Irundarra naizelako, eta berdintasuneko zinegotzi bezala Irungo hiriaren bandera entregatu nioena alarde pareketeari. Netzako dugun hori izan zen, gaina pandemia baten ostean, imaginatu. Zein hauteskundetan eta nori eman zenion botoa lehenengo aldiz? Ostras, hori urte asko dira. Lehenengo hauteskundea, 18 urte nituen, duela 24 urte, suposatzen dut, ezkerran hitzari, olako zerbait izango litzatekeela. Bai, nik uste baietz. Aukeran kontzertu bat, musika kontzertu bat, ala kirol hitzordu bat? Nola musika kontzertua edo? Edo kirol hitzordu bat, kiroldu bat. Musika kontzertu bat. Zer ikasi duzu pandemiatik? Oso azkar azten ditugula gauzak. Eta bukatzeko? Onak eta txarrak.
Eta bukatzeko zer da, zer ez da faltako inoiz ere zure poltsikoetan? Etxeko giltzak. Miren Etxebeste eskerrik asko. Benetan, geure gonbidapena onartu eta geurekin egotearren, eta ikusentzuloi, zoi ere eskerrik asko gaurko honetan elkarrizketa hau jarraitzearren. Bihar gehiago.